Sánchez jauna, agian erratzen naiz, baina esango nuke, agian. Hau izan daitekela, ganbera honetan egin duzun agerraldirik zailenetako bat. Zuretzat zaila, eta baita gu guztiontzat ere. Talde guztientzat. Zaila, sutan dagoen mundu batean gaudelako, eta sutan dagoen mundu hori garai ilunetara abiatzen ari delako. Ezer gutxitaz, ziurtasunik apenas ez dagoelako, eta ezuk, ez gutako inork, ez daukagulako egoerari aurre egiteko formula magikorik. Horregatik, gure ustez, jarrera orokor bat hartzeko balio diezagukeen agerraldiaz harago, egoerak eztabaida eta elkarrizketa publiko lasaia, sakona eta arduratsua eskatzen du. Herritarrekin eman behar den elkarrizketa eta eztabaida sakona, eta ez soilik Europako eta munduko eliteen artekoa. Bakoitzak bere gizartearekin ireki beharko duen elkarrizketa publikoa eta guk gure herrian, Euskal Herrian, eta Euskal herritarrekin eman beharko dugun eztabaida eta elkarrizketaz ari naiz. Zeren, zerbaitetaz konbentzituta bagaude, honetaz da, gaur egun Euskal herritarren eta oro har Europar herritarren interesak eta beharrak ez datozela bat Europako eta mendebaldeko agintariek bultzatu eta babestu nahi dituzten interes eta behar partikularrekin. Horregatik ez dugu bat egiten Europaren etorkizuna karrera armamentistikoaren baitan datorrela zabaltzen duten ahotsekin. Eskubideetan, ongizatean eta askatasunetan atzera egiten den bitartean. Berrarmatzea ez da bizitzeko aukera bat, ez da aukera, ez ezertarako ez inorentzat. Hori ez da Euskal Herria Bilduk babestuko duen Europa.